Pena bat, lehen ez izatea, baina, bueno. Kakazala. Arkuaz non nahi. Bale, lehen gauza bitzetena da, oan besteatek hartu hau zea. Kasadina. Honena jute naiz, eta bitzet mutante. Bale, ez da ona, beraz ez dugu jokatzen. Arkoa daukau, berriz lehenoko build berdina itea jolezkeu. Vale, hori tankean zatitena itema da. Ez que, komen izan jordela gartzea, ze hemen ateratzen mazeik jordelai favorizitzen dioten pasiba. Bat daula, jordela sortzen zaizkitzun bakoitzean, 140ko probabilitatea objetu batekin etortzeko. Ba hori pasada bada. Vale, objetu gondo. Zer julezu. Ez que hechizerosekin ez dait. Ze bilde leizket honekin. Hechicero zan bildeik badao. Zer hartatzen da? Ez da izatik izan pingiat. A ver, hechicero ona. Oriana. Enchanter. Enchanter Snipers. Bale, horta jo merko du. Momentuz jordel utziko dugu, dirua berrezko juteko. Ara mendiz zeba, bueno, build bastante garestia da, Zena... Puedo hacerlo. Aguardeu. Vale. Diru bastante haugat. Jomergo nitzak interes zaitea. Zeamendik ez dute zerre berrazio bat. Hau gero ez ditut, interesa ez dutelako iten. Inoiz ez du jokatu hau, Vale, Jin itemizatzen da. Puedo hacerlo. Hemendik ezarri interesatzen zaigu. Zeluani. Más actuar y menos hablar. Agente. Eta... hau baino gehiago ingo. Saldu, saldu, saldu.
Vale, mercenario zein behar da, lehenengo. Bagar mercenariosek... Mercenarios da bastante ruleta rusera jokatzea. Ondo ateratzen bazaizu... Ba, ondo. Baina ez dela posibilitate asko daude... Ba, zulora jutka. Bale, hau daukau... Kritikoa espadoia berdeu... Espata, garestia dagoeta... Ginentzat objeta egiten egia. Más Sejuani... y menos hablar. El imperio, ante todo. Honese mateit, Hextech. Vale. Saldu... Ez zaite dartetzen, senyor. Inor badoa... Bueno, gero bituko. Mercenariosea. Vale, bat gutxien ezakauta. Not bad. Ahora Vale. empecemos. Ez que dauzka bi pieza bat bateko kostukoa, hiruko bat, hiru laukoak eta bi legendaria. Pero build oso garestia da. Eta 8. nivela da build osoa betetzeko. Baina, hechicero gana de la hostia etorreko zegu, porque honek velocidad de ataque ginei etorreko zegu de puta madre. Saldo, amen. Nik ustet hone sartu. Item batzuk egingo ditugula, gero ginentzat erabiliko dituguna. Eta hau sartuko dugu Sejuani. Pixka laundu ingo dugu eta bizitza gutxiago galtzen. Jode, talonak zer dago? ¡Adelante! Item hona dau, Brownentzat. ¿Qué quieres Sena. matar? Ponte a la cola. Honera nahi hau. Harrapatzen maute. Bueno, haure sartu ingo du. Hextech ematen iguta bitartez. Hau sartu erden. Honen partez hechicero ja izateko. Gero ez dago Morgana, bildean. Pile hau ja ez dugu behar. Vale, perfecto, irabazi. Ondo, ondo. Ondo. Zenbat eta nola build oso beranduko objetuena dan,
zenbat eta bizitza gutxiago galdu, hobeto. Eta hain interesa tope daukau, bost. Bale, hortaz zan dugu, hau honen partez. Oan hechizeroek abiaura emango jote, eta... Zeda... Los aliados curados o protegidos por hechiceros tienen un 45% de velocidad de ataque, acumulable durante un resto de combate. Orduan... Koño, igo laizketen. Agarta gestek ez hartu ditan dut. Bale, 8 berdeu, ja 6 nago eta 5 ekonomiakin, ez dago gaizki. On berdana, pertsonaioak ateratzen jutea. Eta merkeak ez dira. 3 hartzen dut. Bueno, ez da galera txarra. Galera ez. Galtze txarra. Hau bastante ondo. Francotirador. Ez, stepper. Hau ez zait, armaura da, tankei. Bale, alere oin azten da, benetan. 8. nivelera igotzeko zain. 8 ez behatzira ego erdeu. Ze galiok bi okupatzea ikuta. Hortaz da hor lau ezela, lau eta lau. 8. Bale, leheno ondo kontatuet. Horretik, lehen 8 komunia ze pertsonaia gehiena dianak. Hau, edo hau. Orduan portzentai hauek aldik eta hundiena onda, bale nagotik iristen. Etzai atera ez da zea, Caitlyn bira. Dantzeakin. Ondo, Morganak ondo tankeatu du. Objetu gutxi dauzkat, oso gutxi tokatu zaizki. Gero imaginatzet urrengo zeatan, lobregoz dauetan gehiago emango izkia, bela. Vale, iraziten dugu, perfecto. De puta madre. Vale, berdetena da. Jin baina objetu horrekin ez. Kritikoa berdet, ari hau. Lau urre, eta gaina kritikoa. Fil infinito baiteko. Ez que Jin hori, Jin berdet, baina AP. Hala gehien ez ginso atela ezketzu, baina... Arloz flu hori zeiten nahi da. Vale. Ze joani hartu iten dut, naiz eta gero ez da jungo, taldean. Vale. Igotzen gehanean uste eta uneko 15 jartzen dela ja, epikena. Hauek epikak dira, ez? Bi txarras litzak izango. Agartzen mazaigu, zaken parte zartzeko. Bale, hau galdu iten dut. Bueno, lele, ezke lelen dijuna da. Bale, ez da ez gertatzen. Hala, 60 gaude, bai? Hau FK da? Bueno, ez da iziteiten nahi antiko, hau eta 3 anotea.
Baina 60tik nahiko gertuan daude bestea. Bale, amendik. Inorrez. Bale, bartez sartu lehizkeu, frankotirador. Arcanono. Cobrar mi parte y largarme. Ziger bat, bitartez. Hextek gutxienez aprobetxatuko du, eta zerbait ingo du. Galtzen bat joan izan du, irazten bat. Nocturne. Nik uste iraztetela hau. Beri, joder, zena la hostia da. Bale, uneko 15 dauka, beraz. Ja, agertzen jumerko litzateke, Gina ateratzen danean, ja, hartu. Eta ja, bilda montatzen jungo dira. Momentuz ezarrez, baina beno, otzoa dia. Manos a la obra. Eta hobeto. Eta mendik ezarrez. Oriana berdeu. Vamos. ¿Por qué se mueren? Bale, hori Moreloa da. Gero Moreloa interesante izan izke. Bale, hortaz amendik. Señores. Vamos. Vale, va, de puta madre. Honen partes. Honen partes. Inbetena da aukendu. Saldu. Haude saldu. Bale, azkenan kontra. Niztaiz tipa zertan nahi da, un throweatzen nahi da. A ber, ja talde egin da daukaunez, honena izan litzake oin. Ze aitea. Ezagoet. Ja sortzira jutea. Bera, ja, eske, 32 gaude. Bueno, 30 oin, pasatuta gaude. Vale. 20, de puta madre. Gau, hau igotzen danean, hau 5 bihurtzen da. Hau bastantez gehiago, 20 olako zerbait. Berdetena da, Keilinen partez bat. Bat emat berdet, Keilinen partez. Ginei pasatzeko objetuak, ja. Gero gin zaitu inberkoet blitzkranetatik. Eta honi irazten nahi naiz, baina ginei jartzizkiotenean objetu honak, flipau ingo zuten. Ginentzat falta zai... Se pone interesante. Vale. Last Whisper. Vale, ondo. Tio, Keilin puta bat berdet. Ez da zaila, Eta objetu hau indijoa Brownen.
Hau antzerako build bat iten nahi da. Baita ere enchanterrakin eta sniperrakin. Bi oso ona da. Osea, maila hontan oso ondo funtzionatzen du. Bale, ba, onja sortzira joko gea. Ratxan gaude, perfecto. Oin, objektu osoa ez da, oraindik erdia da. Komuniko litzak espadoi... Ez... Ze berdet? Arkua o kritikoa? Ginei jartzeko. Eta arko bat lortu erko dugu. Bueno, bestela objektuakin ona daukau hau eitea. Hau, fajina. Bere txarrea. Emocionante. El escenario está listo. Vale, sartu erdet zerbait. Baina ez hartzen dut. Vale, gineia jartzen dira. Ez da, hauze. Tanke bat gehiago. Vale, CCA, eskalatu izango da, oin berriz, Braune bestea. Objetoak sartzizkioten enginei. Rizaz ezaten da. Jo, ba, beira. Oso ondo goaz ekonomikoki, piezak ondo ateratzen goaz, irazten goaz zeak. Partiak itxura oso nauka. Atención, infligen daño de habilidad. Oíd mi llamada. ¿Qué Zena... quieres matarme? Ponte Jo, a la venga, erkelin bat ateratzea favorez. Ze oso importanteak kelin bat ateratzea, zehantzat. Objetu hauek ginei pasatzeko, ja. Era hau egiten dut. Guardaespalda sartzen dut eta. Aurreko tankia pixka eta aguantatu ezaten. Vale, on ja din hasi behar dut, mina egin. Eta hori objektu, bueno, krito honekin objektua falta zaitela. Egiteko. Era 0 laro tamar. Hechizeroek egiten diotena. Ala esan nuke, Bueno, gini ez dakit abiaurak. Ze jolasean... Eraso abiaurak afektatzen zion. Baina honi, ginei bestera atea afektatzei jola ustet. Gaizkiz bana. Vamos. Arte bat, ezke bibi oso ona dago. Pertsona merezi du. Ne arku bat. Arku bat eta lehen eitea. Reforjatu dezakegu objektu bat. Heraldo ezeke ona da. Baina armadura de Warmog ona da.
Gaina objektu hoxe. Rekomendatze, be. Jo, legendariaik etzate ateratzen. Frangotira hor nahi joet. Beira, fajina. Nola ez zaiten ja arkurik aterako. Fajina ondo etorreko zaigu CC-ak ebitatzeko. Eta blitzkranako baldin badaude, peki irten ditugu. Hau saldu. Leonar ez dago. Har, behatzira jula izkeu eta mafioso sartu, adibidez. Ez da izen berko nuken. Eta hartara jin irurare ateatzeko probabilitate gehiago da. Porgulatzea. Behatzira guaz. Por zerto, beste bat, mafioso bada bat emat, eo hextek. Ezke, hau hila izketeta. Eta hartara guardaespaldaz daukat. Guardaespaldaz egiten du 80 armaura eta 150 eskudoa gehitzea. Ez dago izki. Tankea bastante tankeagoa di. Eta blitzkranen putada, erakartze hori. Ona jin. Ultia ona botatzen da. Boa. Bueno, flying free. Oso ondo indet hau. Hau lehenengo pasia atera zaitenean, etxizero, behiratu, etxizeron badao zeik. Bildik, hau. Garestia zan, bueno, garestira nivelez honetara iritsi arte, moldatu bergea tartean. Eta moldatu ingea. Vale, guardaespaldas, zik besteik badago. Vale, Leona. Ez que ondo gaude. Ez dugu behar. Inkluso nao... Ez aldatze odan. Pixet, beak esaten dunetik diferentea egitea. Orianaren ulti hori danak juntatzeko, pero jinek, pum. Ultia botatzen dula danaik mineinez. Ez que be, 8.006, deskojona. Eta hori objektu azkeneko ez dala bere ideala. Ondo etortzen zaigu, blitzkran bato baldin badago. Engantzatzeko. Eo ez engantzatzeko, barkatu. Vale, objektua berdeu. Brownentzat. Eta... ez da o... Corazón helado gustatzen zait. Ez da gizaia izote zeon, nik ze hartzen nun, gure kantzelatzeko. Hartu da... Hau kendu berdet, eta hemen sartu beste zerbait, Jace. Vale, hogei falta zezkit, ondo guaz. Momentuz mantendu eta. Sena igotzea falta zaigu. Ashe igotzea. Bedatzi garaipen. Ezke ekonomia daukat oin momentuan. Wall Streeteko banka baina hobea. Vale, zilkoak katuta, ondo. Vale, irabazi.
Hau biharrena da. Biharrena momentuz irazite jot. Eta oraindik batzuk ez ditut atera. Zanat, legendaria Jace sartu behar dut. Jace jarrean nizkion itemak, ze Jace hona da iten defensiba dauzkanean. Bona, ber, ze ateratzen zaizketan hemen. Dragoia zemateetan. Eta orduan erabakitzet iten mau, o Brownie pasa o Jace. Ze Jace funtzionatzen du iten defensibakin. Irelia hori arriskutsua. Vale, irazita. Baino Irelia hori, ojo. Lost Flow hau ez da joata bat egizki. Baina itema dauzka goendik. Vale. Ba... Forjo mi propio destino a cada Hechicero hiru sartzen dut. Hemen jarrikoet, babesteko asesinon bat baldin bada. Eta baina mafioso ere sartzen dut. Esto sí que es divertido. Eta horrelatu Jace. Estoy preparado. Shojin zerri sartu lezket. Orianei, ezke Oriona oso ona. Hau sartu lezket, baina hau kendu erko nuke, eta zeare. Bez? Nola defenditu iten Blitzcranenatik, zeak, paginak. Bale, bat kenduko ditut Morgana, eta Blitzcrank eta sartuko dut Galio. Eta ja bilda... Egongo litzake, biak esateitena, gehi, gaina bi sartuta bira, de puta madre. Txarrena da... Bueno, deiroa ja soberan daukat. Siempre estoy preparado. Saldu, Galio jarri. Bi bira ateratzen maet, pasako jot Gali hori izia, Moreloa. Aquí puedo cambiar las cosas. El escenario está listo. Ahora mendik zaborrak kendu ordet. La mejor defensa soy yo. El escenario está listo. Vale, mafioso ez dauketenez, Miss Fortuna hobeto hasi baino. Empieza la fiesta. Bioz ez saldu lezket. Jode, hau hendik etzai da ateratzen, Brown ez dut aterako. Empieza la fiesta. A ber, egan. Beira, hau galdu iten dut? Hau nire objetua dago? Ez, berean ez? Bai. Manos a la obra. Zerrez. Dejad que me ocupe de las tareas pesadas. Tocará hacerlo por la Jode, azkenean. Vale, ja dirua gastatzea. Merezi uze ja, ez da bat interes. Vale, Jace bira. Zer dauka irura? Zaka. Bueno, hau daukat hona nik. Ze aukitzea. Últimas palabras, objetu hori.
Vale, zertaz sartu lezket. Vale, tanke itema, Jason-zat. Ui, justuan hartu da. Recargado al máximo. Vale, Brown. Bibira. Cobrar mi parte y largarme. Joder, Ceri. Hombre, zea baino nahi hauet. Miss Fortune baino nahi hauet. Desde luego behagoa da. Hau irazten maete... beste borroka bat geratzen da. Ez dut orain akatuko. Jace tankeit ez unen deskojona. Ya está partida irazi. Eta baina gaina Ceri sartzen detenean, honen partez. Afuera, fuera. Ginez da ateratzen, Berdezun, danak ateratzen zaizkit Ginezik. Biak Gin aldauka. Hale bat GG pintzeiot eta listo. Zeon Ceri bira daukat. Osea, Miss Fortune batera baino asko zobeago da. Beste partida tirazita. Pentsatze puntu bastante eman beharko lizkiakela. Eta brontzetik ba, gutxene silberrea igo. Beira, brontze azkenetik, brontze batera. 283, puntu. A ber, partida izen da clean de cojones. Pentsatze eta igual youtubera igokotela. Zea benetan partida ona izan data, erakusteko, inoiz moldatutaz neon, inoiz ibilitaz neon komposizio batekin, baina bueno, lehenengo pasiba o lehenengo aumentu eman diatena, irakurri ondo, hechizero dauzkau, atake abiaura emate digute, hori interesante izalezke, buildak behitu, bueno, tfttactics.ggen, horri aldean, hor daude, eta hortzeon, komposizio bat, Enchanter Snipers, abiaura atake emate zigun pasibak, Snipersak, ondo torreko zaio, eta bueno, hortik aurrea. Transizio hori nola ekipoa oso garestia dan, garestiko pieza dian, bueno, pieza horiek lortu arte, erosializateako tarte hortan, zehain, ondo moldatu, Sejuani, Zack, Morganare izan deu, ekipoa moldatzen jun, pasibak eukitzeko, aktiboak ekipoan, eta ero transizioa inonea, eta bueno, bukaeran ikusi zuten. 6 bat pertsonaiakin amaitzen nuen zea borroka, orduan. Imposible azun bigarrenak irabaztea, nire aurka. Eta beak Morgana 3 zaukala adibidez. Eta irele bat 2 objektu oso honakin. Baina, bueno, ezke kompozizioatan ondo ateratzen izunean, eta baina 3 legendaria bira, Brown bira, Jin bira, biot egiten perfektu, eta beste oso ondo etortzen zaiona, Oriana bat ultia botatzeko zoiena jarreta, 2 bat bira. Pertsone merkeena naukana zena zan, 3 urrekoa eta bira. Partia oso ona irutzen zait, espero gustokoa izango zaizuela. Eta urren arte.